Egun hon eta eskerrik asko gaur gure agerraldi honetara etortzeagatik. Gure agerraldi hau aipatu nahi dugu gehien bat, badelako jada 3 urte badiaren etorkizuna dokumentua aurkeztu genunetik, eta horren indarraldia edo berresteko deitu zaituztegu gaur ona. Banatu zaizue karpetan etorkizuneko badia dokumentua, eta bertan aipatzen dira guk badiari eta portuari buruzko gure proposamenak edo gure ikuskera edo zein dan. Bertan adibidez, guk aipatzen dugu beharrezkoa dela portuko trafikoa eta eskualdeko herrietako trafikoa bereiztea, guk horri garrantzia ematen diogu, nolabait portuak sortzen duen trafiko astuna handia delako eta horrek gure 3 herrioi kasu honetan eragina handia izaten duelako, herritarren bizi kalitatean eta gero ere inguruneko jarduera ekonomikoari dagokinean ere eragina baduelako. Hor aipatzen dugu ere nolabait guk garrantzi ematen diogula eta garrantzitsua dela nolabait trena portura iristeak, hor badaude proposamen batzuk eta azterketa batzuk egiten ari dira, tren zabalera guztia portura iristea daitezen eta guk horri garrantzi ematen diogu. Baina iruditzen zaigu dena den hala ere trafiko astunak oraindik ere pisu handi izango duela, horretik iruditzen zaigu garrantzitsua dela porturako sarrerak egokitu behar direla. Gaur egungo portuko sarrerak Altamira auzoan Jaizkibe Lezori dagokienean edo Trintxerpeko aingurako bilibune horretatikan ikusten dugu ze arazo sortzen ditun eta hortze dugu horri irtenbide bat eman behar zaiola. Gainera trafikoarekin lotuta aipatu nahiko genuke duela gutxi Gipuzkoako Foru Aldundian aurkeztu dugula 4 udalok osatu dugun trafiko astunari dagokion proposamen bat, trafiko astunak sortzen dituen arazoak eta horren proposamen bat aurkeztu dugula Gipuzkoako Foru Aldundiari. Ezan azterketa horretan eskualde mailan 9.000 kamioi baino gehiago igarotzen direla egunero eta Lezori dagokinean 1.200 kamioitik gora igarotzen direla egunero herrigunetik. Orduan aurkeztu dugu Aldundiari bada proposamen integral bat, hau esan da bezala proposamen bada, lantresna bada elkarrekin arazo honi edo irtenbide bat emateko. Aipatu nahiko genuken beste kontuetako bat bada planta logistikoari dagokion gaia. Portuko plan estrategikoak planta logistikoaren beharra edo aipatzen du, eta guk hemen aipatu nahiko genuke alde batetik garapen agentziak, Eskuarsoldea garapen agentziak aurreko legegintzaldian burutuzun plan estrategikoan, eta plan estrategiko hori onartu zen 4 udalon baiezko bozkarekin, eta gogoratu nahiko genuke garaia hartan gainera Pasaiako udalan adibidez PS zegoela alkatetzan eta Lezon EAJ zegoela alkatetzan, alegia EH Bildu, EAJ eta PSeren baiezkoarekin onartu zen plan estrategiko hura, eta plan estrategiko hartan etzen aipatzen plan estrategikoaren planta logistikoaren beharra. Ikusten zen planta logistikoa eskualdearen garapen sozioekonomikorako etzela beharrezkoa eta alderantziz agian hori ere kalte edo behintzat beste inbertsio batzuk beharrezkoagoak zirela. Esan behar dugu gainera, harremanetan jarri ginela hori ikusi genuenean portuko operadorearekin, ni zehazki Algeposako operadorearekin, zuzendari nagusiarekin eta harremanetan jarri nintzen. Badirazteko alde batekan Lezoko udalak zeukan kezka edo, eta bereien iritzi edo jaso nahiko genukeela. Eta, berek aipatu ziguten, bereekin etzela inor harremanetan jarri, planta logistikoaren inguruan, eta bereek ere aipatzen zuten, bereientzako, bereien garapen ekonomikorako edo, planta logistiko ez dutela beharrezko inbertsiotzat ikusten, baizik eta bereientzako beharrezko funtsezkoa zela, alde batetikan, trenaren zabalera guztiak portura iristea, eta gero aipatutakoa, kamioien eta trafikoa nolabait ordenatzea edo. Orduan, horrekin ere bat egiten zuen nolabait, guk hemen gure proiektu proposamen honetan aurrikusten dugunarekin. Eta bukatzeko, aipatu nahiko nuke, gure proposamenean badagoela beste lan ildo bat, badela nolabait, iruditzen zaigulako gure herriek edo, badiarekiko espazioak irabazten saiatu behar dugula, Eta hor guk egiten genuen bere garai horretan, hemen montajean agertzen da, Lezoko kasua beko montaje hori dena, alako ez da, herrera inguruan, Trintxerpe herrera inguruan egin dena, iruditzen zaigu hori ere, beste eremuetara ere zabaldu daitekela, portuko jarduera babestuz, portuko jarduera etengabe, portuko jarduerari kalterik egin gabe, eta gero ere, herriek espazioa irabaz dezaten.
Bueno, gure ustez, egia esan, portuak pentsatzen dugu 21. mendera ekarri beharreko portu bat dela kontuan hartuta, portu hiri batetaz ari gerala, eta ezin garaila oraindik funtzionatzen ari 19. mendean egongo bagina bezala. Horre banatu zaizuen eta gure dokumentuan etorkizuneko badiari buruz aurkezten ditugun edo planteatu ditugun irtenbide edo plantamentuak guztiz egingarriak dira. Hortxe ere goiko aldean adibidez Antxorako aurreikus daiteken eredu bat badago, ez? Nolabait, herritarren eta portuarekiko harremana hori hobetu ahal izateko. Orain dela gutxi portuak iragarri du adibidez kaien elektrifikazioa egin dela. Ondo iruditzen zaigu, agian berandu xamarren datorrela, beste zenbait portutan ja orain dela 10 bat urte egina dagoen lan bat da, eta horrek bai adierazten du nolabait bai ingurumenarekiko, baita portuaren modernizazioaz eta lehiakortasunaz behintzat aurrerapauso bat ematea, baina batez ere herritarrekiko bizikalitatea hobetu ahal izateko. Batez ere, sortzen duen kutsadura, zarata, eta hori ekiditen delako. Eta deskarbonizazioari behintzat pauso bat suposatzen duelako. Baita ere, eta pixka deskarbonizazioarekin lotuta posten gera baita ere guk egindako portuan onartu berri den plan estrategikoa egindako ekarpenak nun bai kutsadura, zarata, airearen neurgailuak eta abar behintzat modu iraunkorrean neurtzeko ahalegina egingo dela edo behintzat horrela planteatu da. Baita ere eta datorren astean batzar nagusitan segurazki onartuko den biziaren inguruan ere aurrerapauso bat bada guk aspalditik eskatutako zerga berezi hori indarrean jartzea uste dugu neko garrantzitsua dela gure herrialde hauetarako. Anomalia bat zen Gipuzkoan oraindik hori jarri ez izana, Euskadiko beste portuak badutelako zerga hori, eta garrantzitsua iruditzen zaigu hori ere behintzat martxan jartzea, eta gure udalek 2027tik aurrera kobratu ahal izatea. Eta bukatzeko pixkat Lezoko alkateak esan duen bezala eta garraioarekin zerikusia duena guretzat ere oso garrantzitsua da kamioi trafikoa murrizte aldera eta batez ere trafiko sarbideak bereizteko trafiko astuna eta trafiko hiri trafikoa garrantzitsua iruditzen zaigu ere hor Aldundiak bere garaian onartutako plan berezian bereiztea eta herrerako sarbidea aurreikusia dagoen sarbidea zuzenean sartzea portura. Horrek albideratuko lukea aldi berean ere eta gaur egun nahiko arazoak sortzen digun karboneseko itxierarekin, guretzat eta herri bezala oso garrantzizkoa da behintzat kale hori ere hiritarrentzat irekitzea, batez ere pixkate eta gure herria ezagutzen dezuten ontzako eta trintxer bereziki suposatzen duelako askotan herri baten itxidura gertatzea eta pentsatzen dugu hori ere eta hori proposatuko diogu ere Aldundiari plan berezi horren baitan hori zabaltzea berriz ere. Pixka bat Mikelek eta Teok aipatutakoaren osagarri, pentsatzen dugula portuko agintaritzak inguruko herriekin daukan harremana eta gobernantza eredua aldatzea funtsezkoa dela.
Pasaiako portu agintaritzak ezin duela nolabait udalen bizkar jardun, eta portuko agintaritzak udalekin eduki izan duen elkarlanerako espazioa berreskuratzea ezinbestekotzat jotzen ditugula, herritarrentzat zein portuarentzat berarentzat garrantzitsuak diren inbertsioak adostu eta horiekin aurrera egin ahal izateko. Garbi dugu baita, portuko langile eta operadorek nolabait portuaren beraren lehiakortasuna hobetzeko helarazi izan dizkiguten proposamenak eta herritarrek beraiek ere lehentasunezkotzat jotzen dituztenak, neurri handi berean bertsuak direla edo ildo beretik doazela. Eskualdeko plan estrategikoari referentzia egin dio Teok eta hala da, eskualdeko plan estrategikoa berritzeko prozesu bat egin berri dugu eta dagoeneko argi dago bide horri bat datozen urteetarako, eta hor ikusten duguna da bide horrekin aurrera egin ahal izateko inbertsio publikoa funtsezkoa dela. Duela urte batzuk berpiztu funtsa jarri zuen martxan Eusko Jaurlaritzak eskualde honetako plan estrategikoari bultzada emateko, eta pentsatzen dugu orduan egindako inbertsio hori ezin dela bere horretan ekimen puntual batean geratu, jarraipena behar duela eta beraz eskatzen diogu nolabait Eusko Jaurlaritzari berriz ere aktibatzeko berpiztu funtsa edo antzerako mekanismo bat, eta beste alde batetik ere, esatea ekonomia urdina jarduera garrantzitsu bezala jasotzen dela plan estrategiko horretan, neurri handi batean udalok eta garapen agentziak, oasoaldeko garapen agentziak sustatuta, eta hori ezinbesteko konsideratzen dugula, jarduera berritzaileak eta enpresa berriak portura hurbiltzeko. Bestalde, transferentziari dagokionez aipatzea ezinbestekotzat jotzen genuen dagoeneko duela 3 urte aurkeztutako dokumentu horretan, eta ezinbestekotzat ere jotzen dugu gaur egun, aipatu ditugun inbertsioak egiteko eta gainera inbertsio horiek ahalik eta eperik laburrenean egin ahal izateko, eta bestetik esatea amaitzeko portua funtsezko egitura edo funtsezko azpiegitura dela euskal ekonomiarentzat. Ziur gaudela gainera portuak paper garrantzitsua joka dezakela, palanka garrantzitsua izan daitekela deskarbonizazio prozesuan, eta esan bezala horregatik, iruditzen zaigu garrantzitsua momentu honetan indarrean sartzera doan plan estrategikoak, portuko plan estrategikoak ere ekonomia urdinaren sektoreari edo esparruari bultzada ematea lehendabizikoz bere plan estrategikoan txertatzea, esaten nuen bezala, jarduera berriei eta enplegu berriari nolabait bide emanez.